Iratxo urdina. Bazen behin iratxo urdin bat erresuma batean bizi zena, non iratxo eta maitagarri guztiak berde kolorekoak ziren. Denek miresten zuten iratxo urdina, baina berak ez zuen ezer jakin nahi bera bezalakoa ez zen beste inori buruz, urdin kolorekoa. Iratxo urdina lagunik gabe hazten zen, eta ez zegoen iratxo edo maitagarririk bihotza iratxo desberdin batekin adiskidetzerik ez zuenik. Herrialde hartan, hain eskuzabalak eta onberak ziren iratxoak eta larruberdezko maitagarriak. Udaberriko egun batean, iratxo urdinak bere adineko iratxo guztiak bikotea aurkitzen hasi zirela ikusi zuen. Ederra litzateke maitagarri urdin bat aurkitzea, ni bezala, hasperen egin zuen iratxo urdinak. Entzun zuen maitagarri bat berehala joan zitzaien gainerako maitagarriei iratxo urdina andregaiaren bila zebilela esatera. Maitagarri askok begia bota zioten iratxo urdinari, eta denbora gehiago galdu gabe harengana hurbildu ziren. Iratxo urdinak hasieran ezer ulertzen ez zuenak berehala jakin zuen maitagarriek zer egiten zuten, eta ez zion batere graziarik egiten. Ez dut neska-lagunik izan nahi, ni bezalako gizon urdin bat baizik ez dut ezagutu nahi. Gainerako bizitzak elkarrekin igarotzeko esan zuen iratxo urdinak. Maitagarri guztiek alde egin zuten eta iratxo urdina bakarrik utzi zuten. Egun batez, erresumara heldu zen urdin koloreko bisitari talde bat, erresuma horretan iratxo urdinaren berri entzuna zuena. Bisitari urdinek esan zuten taldean norbait zegoela bikote bila eta iratxo urdina ezagutu nahi zuela. Iratxo urdina oso hunkiturik korrika alde egin zuen jakin bezain laster. Zurekin ezkonduko naiz, zurekin ezkonduko naiz, garrasi egin zuen iratxo urdinak, bisitari taldearengana korrika zijoala. Harrapatzear zegoela izaki handi itsusi bat irten zen. Eta ahots erlatzez oihu egin zuen. Nik ere maite zaitut. Iratxo urdina gelditu egin zen, gelditu egin zen. Bere onera etorri zenean, hitzik esan gabe, jiratu eta korrika atera zen basoan ezkutatzera. Iratxo urdinak, bisitari urdinak bere gorputz adarretako batekin ezkonduko zela agindu zuen iratxo urdinaren bila ibili ziren egun batzuetan, baina iratxoak ez zuen bizi arrastorik emon. Egia esan, erresumako iratxo eta maitagarri guztiek ezkutatzen laguntzen zioten. Azkenean, itxaroteaz eta bilatzeaz aspertu zirenean, bisitari urdinak joan egin ziren, eta iratxo urdina bere ezkutalekutik irten ahal izan zen. Gertakariaren ondoren, iratxo urdinak ikasi zuen adiskidetasunak ez duela zerikusirik azalaren kolorearekin. Azkenean, iratxo urdina bere bizilagun berdeekin integratzen hasi zen, eta begi onez begiratzen zion maitagarri berde oliba koloreko bati, bereziki maitagarria eta atsegina tilin egina baitzion.